Ondo etorri podcast saioaren atal barrira. Gaur gure artean bertsolari lagun bat gonbidatu dugu. Eneko Abasolo, Abarkas. Eneko, azteko egonaz elkarrezketa, Eneko, ez garraro itenat, Eneko deitzea. Eneko naz, Eneko Abasolo txabarri naz, holan epinoztien gurasuek, mirenek eta dolfok holan epinoztien izena, baina Abarkas ez izena dekot. Segaitik? Jakin baleik, Hor historia pare bat hauz. Bertxino bi, depende no kontetan dauen gauzatu. Eta uste dut bile guzurretiela. A ber, bota. Inoz, gainera, gauza bat esan behar dugu, eta hau, holan esan behar da, kamaran esan behar da, aspaldiko ezagunek eta lagunek garala, baina inoz, ez dugu berbarekin, horren inguruan, ez dakiz egaitik, Eneko Abasoli Abarkas deitzen jakon. Bai, a ber, kontu da, instituto denporetan, gu izorretatik, durengola joten ginen institutora, Mikel Diorduen, eta jente asko juntetan ginen herri diferentitakoek, Durangaldeko. Eta otxandiloko batzuk geuzan, eta justo liburu bat irakurten ibile ginen, Peru Abarka akordezari, Peru Abarka, eta ez dakiz egaitik batek, Peru Abarkas, da Abarkas egazegatu ditzen. Hori da bat, berzino bat, nik uste realena dala. Edo zuri gehien interesetan jatzura. Ez, bai, bestie Abarkas mucho esaten zidaten, da nintzen inora heltzen. Ez dakizu da, dana inguren aben, da inora heltzen nintzen. Ez que castellanos esaten da, ez dakien mucho Abarka, poco apreta. Poco apreta, hori da. Eta, bueno, horrek berzino bilek guzti deate asko jokatzi horrekin. Bai, Baina, bueno, Abarkas naz. Da, gaur egun bat amateke Eneko deitzen zaitu? Bai, baten bate pai. Etxekoek? Bueno, baten batek. Igual horrek bez? Bai, baten batek ditzen, baten batek ditzen, etxekon baten batek pai. Baina, bueno, bizitara egin dut kasu, dinot, Eneko zein Abarkas, kasu egin dut, eta egitezan, horretan, danok guztiz ezizenak, erogatzizenak mundu guztiz, deko espadator familiatik, etxeti dator, eta... Ere txikietan be asko pastan da hori, ezta? Bai, azkenien, baserrien izena, ero familien zozer, eta, bueno, gure txien be, badeko batzuk. Etxea aipatute, seme alaba batzuk basari, Zenba garna zarazu edo? Gu lau gara, mutil bitan eskabi, gainera urrenkera horretan, ni bigarren anaz, eta lau gara, mutil bitan eskabi. Eta isorretan, beti pelean, beti saltzan, badau saltzaren bat isorretan ez tosuna egin edo... Ai, egongo da, zozer egongo da, a ber, danetan eskara heltzen, mucho Abarkas, poco apreta, esan dana. Egize da oso herri mobidu dela izorta beti izendan, nik uste dut dekule ez, durengon menpe zata bin gongo zela, 1923-tik, 1923 arte, eta orduen herri mugimendu izakera handi bat eguen izortan, azkenien gu herri sentikitzen ginelako, izen dantzataldien, izen jai batzordien, bueno, gero bertzo eskoli, bai, bueno, danetara mobitzen izen gara gu. Bagabiz apurnak leku izten, dinot, hori be. Hori be, importante da, ezta? Lekuko itxi, belaunaldi aldaketa, lagundu. Beti belaunaldi barriek badatoz. Izorretan momentuz, itxura hona deko. Bai. Eta badatoz, bai. Ez tozu ikusten, izorretan ez bada, ez tozu ikusten militantzia galzorian egon lekenek? Galzorian, hori berba onditze da, galzorian. Nik uste dut beste erramenta batzukin jokarlazen da bila ez, nengo gaztiek. Eta, bueno, onartu dugun, gu gaztiek ginen ben nagusiak esatuzkoen gu gauzak txartu egin zuela ero diferente ez, eta gupe gaztiek hori izatzen, baina hori da, azkenien aro diferentitia. Izi horretan nik uste dut badauela, atzetik bat horrela jentie, tantzatalde nik ustelik, jai bat zordin bat txartu di gaztiek, eta bai, nik uste dut abadetxie badekuan, eta jente gaztie badabil, eta bai, konfiantzazko botu bat momilako gaztirik, badakigu txakule guztoko, ez? Gu azkenin nausitzen gabiz, lehenen gara bendetan, nausitzen gabiz, eta baina holan lepuen emon eskuaz da, ezan aurrera. Bai. Hor, Abarkas, jantzatalde aipatu duzu, dantza sale danak eta dantza munduan dagoanak ondotxo daki isorretan egiten daben lana egiten dozuen. Beharra jantzagaz, ez bakarrik jantzagaz, ez hainbeste igual akaso jantzaren teknika perfektu hori bilatzen, baizik eta jantza ulertutako ezinio sozialerako eta bardintasunerako erraminta oso on baten moduan, ezta?
Bai, Illorreta beti zen da herri dantzari bat, kanti dino, Aize San Miguel Illorretako, zeru altuko loria. Guk beti zagutu dantzariek, gure etxien niraietan irama dantzariek izan die. Laune barra bak izan gara dantzariek. Eta Illorretan jantzataldeko parte izetien gauza handia, eta oin barriro ustot, barriro gaztiendako badala, jantzataldin sartziek ekitotzu lagun kuadrilla bat egitea. Eitotzu jaiztan parte hartzea aktibo bat. Claro, azkenean Illorretako jaiztan jantzariek plazar ditzen dauz. Claro. 5 egunetatik 4. Bai. Hau da, eta bai, emototzu olako... Komunidadeaten parte sentiarazteko erraminta oso da. Bai, nik uste dut bai ez. Gero aparte, zorionez Illorretarrok, Euskal Herritik asko ibili gara dantzan, jantzan, eta leku asko ezagutu guz, lagun asko indoguz. Ibili gara, erakusten dantzan iten jentiri, eta bai, gure dantzak erakusten, guk jantzari jantzi eta gorularik eta bai, nik uste komunidade baten parte izetie badala, Illorretan jantzari izetie. 5 urtien behin jutetan gara, Illorretan dantzari izen gara danok. Eta hori gauza hondi izaten da, seguntzen da, 80 urteko jentie, eta oin ikesten da bizen 12 urteko gaztiek. Ze oin be ikesten da biz, aurrekoen plazan egon ziren zaitan, 2 talde, 3 talde egon ziren. Plazan bertan ensaietan dabe? Plazan ensaietan. Illorretan plazan... Zuie, imaginatot, dantzari esabizela aktibo... Ez, ni enabil dantzari eta erakusten bezoin, nik inabezan urtetxuek? Jantzari aktibo, ez da gizen bat urte, eta gero erakusten mebilen itzen, baina horbe errelegu egoten da. Ez, nik guk erakutsi dutzen gure osteko dantzari eta osteko dantzari erakutsi urren guri. Beti gauz laguntzeko prest, hau da. Niki pasa, ni gudan behin naben dantzan. Hau da, hori ez da problemi. Baina, bai, lehen esan lekuko paseu ez, da orduen... Transmisioa honetela. Transmisioa, eta aurreko, baina gu plazan bai egoten gara, badetxi bezal egoten da, eta barikuetan, beti barikuetan enzaietan da, Illorretan. Plazan bertan. Plazan. Hor, aipatu duanean, kohesionio sozialerako, lan handia egiten dagoela Illorretako jantzak, batez be jantzak, Durangaldekoa dala ganera izitez, eta hor lan behar handie inizin dozue, eta Illorreta izin da lehenengoaz bada, lehenengoetariko plaza bat, non jantzan, berez mutilek azken dozenaka urte luzeetan, mutilek, ez dakit igual beti danek, baina mutilek egin izin daben jantza bat, zuek Illorretan izin zaria lehenengoetarikoak, neskak, jantzan neskak egon dira. Lehenengokoek Durangarrak, nik akorren dugotela Durangarrako keskitineko gizin ziren, hor ja bide bat zabaldoen, eta Illorretan, lehenengotarikoek, ez dakit, barren baina bai, eurek indeko pausu bat zintzen ganera, eura taldie, justo talde momentu horretan egon taldiek, erabakia ben, danak zila jantzariek, eta holan ulertzen dugu, ez? Erropa batek ez da behiten persona bat, orduen prakak jantzit, jerogonak jantzit, barruen dauenak dantzariken badau, ez? Eta norberak erabakiko dauz erdan, ez da? Horrentsi da. Eta oin ikusten duzu, balen esatzut, ikusten duzu zaietan mutilektan ez jakitetan abatera, eta benetan posgarria. Gure denporetan esan egin olakorik, beste momentu batzu zen, da igual gu peskonken hori bizti zabalik, eta oso posik, eta Helduko da momentu bat, igual ez duguna berba egingo honen inguruan, edo ez dugula aipatu be egingo neskek jantza baten parte hartzea. Esan gurot, normaltzat hartzuko dugunaren seinale? Esperot. Baina gaur egun aldarrikapen bat da. Gaur egun Illorretan egiten duzuen aldarrikapen bat da. Nik uste dut, ez dakit nok esaten entrevista baten, gentiek ikusten horien hau da, Illorretako gaztiek, ja gure umiek, neska igusia da jantza egiten. Hau da, eurentzako gauza normal bat da. Eurentzako, nire umientzako, 5 urte egiz da iru, beti ikusia eurentzak jantzari egiten. Orduen eurentzako, hau da, eurek, ez da pentsetan, zenan izan aldan, ez da bila. Lehen neskei ezakien ikusten, ez da? Ez dakit izten, orduen, hori da lortu bidana. Hau da, datozenari, esatie, eta lehen ibilitek guri, erakutzi, jantzan, danok bardin izan bil. Jantzaz gabiz, baina iguel Illorretan, jantza gaitik be esaune izin zeitekez, baina batez be neko abasoloa barkaz, bertsolaritzatik ezagutuko dau askok. Aldiz, igaz, Bizkaiko txapelketei aur esan zentzien. Bai. Zer gaitik?
Baina, bueno, kontuk eta atera ginen da uste dut, takitz. 28 urtien txapelketetan ibili nazela. Urte asko, exigentzia asko, norberak burueri. Eta ja azkeneko pare bat txapelketetan ikusten naben, enitzela nik gure naben moduen prestetan. Ez? Hau da, ni txapelketa batera bat nuen, txorzan erakustera nuen. Bai niri burueri eta bai jentiri. Eta horra prestote joan bidala. Nik pentsen dut publikoeri emon bilakola gauzak, ez? Eta azkeneko urtietan, bueno, dala edadi ez dakit edadian, Ero dala denpora gitxi hau, gumi etorri die, eta beste gauza batzuen, eta lehen gazetan denpora guztien horretan egoten ginen pentsetan. Hau da, berzu amaitu saio bat, eta baina oin katxa hori jaten. Eta urzenaren momentu polit ezala bebai, lehen esan du lekuetasuna, baina maila ez gorenien, finalin egon azelako, eta oingoen finalera izan itxinalako, baina bai, behintzat saio dotore batein, eta esan, bueno, hau izan dutzu ezueri, eta oin disfruta beste batzuekin. Eta oso posi gainera berri zentoko jaten esaineko saioa, jente ezagun pilo bat, da esan aben, agur disimuladamente esan aben, baina jenti kontuat zan, da jenti txaloka, eta emozionanti izan. Oin batzu dinozi, haber buelta binazen barriro, baina ez, hemen dikitzi dinot, ez enazela txapelketetara bueltauko, espada, esozer pasetan. Txapelketetara. Bai, plazatan jarraitzen zaitu ikusten, baskalosteetan, taulakoetan. Bai, plazan, prest nauni deitzen doztien lekuetara joeteko, beti be, alixen ezkero. Baina, bai, diferenti da, exigentzia maile, nahiz da plazan beguztuten jagun aldiketan duen eki, baina plazan momentuz ez dute zetzik esan. Txapelketa bat, edo baskaloste bat, edo plaza bat, berba bakarrean diferentziatu beharko bat zeunkez? Zelan diferentziatuko zeunkez? Venga, itxiko etzu titularra botatzen. Berba bat baino, berbatxo batzuk. A ber, nik uste dut... Exigentzia maila. Exigentzia maila. Konturetu barik nik uste dut txapelketa baten azkenien gube exigentzia maila igoten du, eta ez dugu edo zer esan gure. Edo zer hori ez txarrera esan da, zu baseuz berskaloste baten, da jentie jajaja jijiji bauz, gube jajaja eta jijiji bauz, da, bueno, broma batzuk. Txapelketa baten ja, seriotasun puntu badau, holtza baten zauz, beste lagun batzueko zuzon duen, publiko jetzarri zuen zuten, hor ja beste... Bai, beste exigentzia maila bat sartzen da. Bai, norberak ipinotzuna bere burueri. Eta nik ustot bertzogotan egiteko diferente egiten dule, hau da, txapelketan eskala lanzetan esan da ez, venga, boten gonaz piztinara, hain errez botaten gara. Ez da belako beste remediorik batzuten. Baina ez, igual bezkaloste baten, ero jai giroko saio baten beti dau, ez? Hankaluze baten jomozu, badu hankaluzi eta bertzo bolona badu, baina txapelketan horrek badakizu dekola bere limitazioa nepaile batzut dauz, euren lana ederto baten eken, eta, karo, danori guztiak danok esango nien ator lehiatzera, baina danori guztiak lehenengo ikie, ni gandik azikie. Geratu jatzu txapelketak albo batera itxiteak, geratu jatzu arantzatxorek? Ez, egiz esaten motzut, esana momentuen, hau da, kontuatu nintzen jazta esan dut, azkena, lasaitu hartu nahi nintzela. Bai, arantzatxue, hombre, ez, arantzatxurik ez, final biten egonaz bizkaikuen, Euskal Herrikoan kantagot, inoz gehiago preparaba nintzen, baina segurenetan nintzen preparaba ezin hau hau da, Zelan prepara behar da bertxolaria? Zelan preparetan da bertxolaria? Bakotxak bere metodo etekoz. Da barkaz sekse metodo deko? Barkaz beti izin da metodo bakue, baina... Ez, lehenengo eta behin, geratzen beste, gu geratzen ginen, kodarritan geratzen ginen, Erika, Unai, Igor, Laskano, ez, lehenengo eta behin juntau bertzotan eiteko. Prepara ondo, zerkantua bida, eta gero txekolana. Azkenien txekolana behin importanti da, errima kapurua landu, irakurri, burue oso aktibo eukin. Oso aktibo, edozein berba, reflejo, hau da, zagizu, txispa bat, hau pasoiat eta kanta hori bat. Bai, hori izateko nengoan gainera. Gainera, emoten dau bertsolariak bebai, apurbete kasetaritzan gertatzen jaku moduan, ez da komunikazioan gabizen hori gertatzen jaku moduan, emoten dau gure jakintzak edo gure ezagutzeak, izin bar dauela apurbet, ozeano baten besteko zabala,
Naiz eta sentimetroko itxasua izan, baina zabalera bai, horretako ikusi. jakintza. Puro danetari jakin begu, baina, bueno, kitxo. Bai, hori bierri me paseate, bai. Ez, hori pepasauko jatzu, ez da bertxolari. Danetatik jakin bihu, eta danen ganeko iritzi bat ukin bihu, da, azkenenak oso, niri holtza batzun ganien pixutxu itiaten, karo, dana jakin bizu. Kitxiro Hori ez asko. da presiño itzela? Bai, horregatik izan dut, ez, txapelketa baten gainera, gero gai jepe badie sakona, gero, ez, eta... Batzuten sakontxu Karo, egiak, ez, eta karo, eta hemos nau zu hor zarela iritzi molde bat, ez, azkenik zu persona bat zara, anentzuten daren moduen. Eta, bai, danetik jakimizu, egitzitzen txapelketa denporan oso, egunerokotasunera oso lotute zauz, irakurri albiztiek, karo, azkenien, gai jartzailepe personati, eta berepe gizarte honetan bizidi, orduen, gaizek eta nabez pasetan dingo zena, ez? Hor, gertatzen jatzu edo, ez da plaza baten kante bauzunean, txapelketa izin edo hortik kanpo, gertatzen jatzu rimak eta iztegia eta horrek entreneteaz aparte, aktualidadean iritzi konkretu bat lantzen be entrenetan dozule? Esan gurot, jode, honen inguruen galdetzen hostie, ze iritzi ukin bedot nik? Bai, getxo, bai, aspaldik urtietan oso barrenatuta da hori. Karo, zu gai batzun ganien iritzi bat eukin bizu, bintzat landut eukin bizu zer esan, edo zer esin esan. Claro. Eta, bai, hori belantzen, gerozta gehiago, ingo gazti datoz, benetan, oso gaiekin oso euren iritzi, oso benetan, harrigarria, eta inbidia puntu bat emoduztie, gure denporetan hasikeran gitxitxu esan hain, baina bai, eta, karo, horretara beldu gara, eta, bai, eta uste dut ganera ondo daula, baina horreit txapelketan, esfortzu eta bihar gehigarri bat. Gertatu jatzu ordaindu behar izin dozule, ordaindu, esan gurot, ez berbaren zentzurik literalenean, baina ordaindu behar izin dozula txapelketaren bat, mikrofono baten jendaurrean esan dako sosegaitik? Ez dut uste, Osea, ez jatzu gertatu esan gurot, igual zoserkante dozule, eta gero ostuen esan, zelako barbaridade esan dozuna, barkaz, eta... Ez, holan, barbaridaderik ez oste esan inok barbaridaderik, baina, bueno, zube konturetzera batzuten, hau berbi hau ez da, oso lotute joen, ez da, hau da, igual baten, ez? Ez dut aserta, hau edo... Karo, baina bat patien gabiz, eta saiatzen zara, baina, ez, holan, ez dut uste inok paseatenik, baina, bueno. Zein da gehien guztetan jatzen doinua? Badeko zu batan bat? Edo kontrakoa, edo inozule, toketan baiat Unai Turriaga ondoan, mesedez, hau doinu hau Unai, ezeiztezu proposatu. Unai egaz edozetan kanta balda. Unai makina bada, eta aregaz placer bada kantetia. Edozein doinuten. Ez, badagoz doinu politiek, ez. Baina holan bat txate, torten, Bat bez? Karkako batzu badagoz onak, igorreketara dauzenak, bueno, gainera, esango zut, onartuko zuet, dan hori lehenengo eta bizitzan onartzen dut, ni doinuek akorretako oso txaranaz. Hau da, doinu asko dakiaz, baina bat-emateko goratun biztezen anazten den. Baita, gero, ez jatzu pastan... Ni esan du, hau doinu gero da ez dotek harten. Gero bat-ematek esan du, ez, beti, gente beste batek izenak inda doinu, eta ni horretan, gero doinu ezagutzen doaz, Niri asko kosteko jatan hori da. Doinu bakotxak bere izena dauko, orduen zan, bale, abanera kanteko dugu, edo ara non dauden, edo kanteko dugu, edo danarakoa. Josu, ostras, hori zein da. Karo, badauz batzuk, ez, abanera, ero behin batian loiolan, ero horioko baliarena, baina oso esagunetielako bertzo jarri, ez, baina beste batzuk, basta que, hombre, el desaparecido igorrena bada, esagune, kanta bat etiatrolako, baina beste batzuk... Gatxabak dire, gatxabak. Niretzako bai, eta onartukot, horretan apur bat, doinu asko dakiaz, eta belarri hona beba degot, eta gogoratzen ez, baina hori izenakin doinu eglotzi betiko ez da bitzinate. Hor, zuk txapelketak amaitu dozuz, baina beste asko, bertsolari asko izango dire, hasi egingo dabenak datozen urteatan. Hala behar dauganera. Ze gomendi emongo zeuntzan, txapelketetan asigura dauen bertsolari gazte bat? Nik batez be, txapelketetan disfrutau deizila. Disfrutau laguntaldien, eiten dozunegaz. Hau da, ezin zara joen bertzotan, ez inora bez, txarto pasetako zentzazinoaz. Hau da,
behin pasaba da txarto, danok estutzen gara, zube jakingo zu eszenario baten estutu momentu estu patsako zen zen, baina normalin gozatzera zuez. Eta horretara joan ditzera, gozatzera. Zu gozatzen badozu, zure aurreko gozatu modu. Baina, eldun leike gozatzera jentea zu ikustera doanean, zu gandik zozer espero gurean, edo zu kritikatzera. Hori dalako publikoaren edo zure iritzia kritikatzera, edo zure txokera kritikatzera. Zabat, horretan pentsen dane, ez dut sekule. Ez da pentsau horretan. Nik ez dut pentsau sekule, ez dut pentsau honek nik kritiketan da. Nik beti pentsau, ni nualik eta duen egin, eta uste dut, ondo egin bot, disfrutengo da bila. Vale, bueno, hor beste komentu bat bota oso, abarkaz. Oda. Zangurat, gazteari esan, ez dela pentsau, jentea bera epaitzera edo bereta zeozer espero egitera doanek, ez da? Egitxe da, oingo gizarte honetan sare sozialak diela eta, izu hemen egurra moten dela adizen siniestro, nik gustatu horrek, aparta, bertudan zuzenin, bertudan zauz publiko baten horrien, izen bost, zein izen mile, zu galeri momitzezu, zu gandik azite. Zu gustora bat zauz, seguramente zu horrekuek gustora bango da. Beti egon aldia, ez, baina... Eta nik omen eta disfrutau, disfrutau, eta egiten danagaz disfrutau. Hori gauza handiz da. Eta... Zuke bertxotan disfrutetan dozu, biztakoa da. Baina bertxoa ez da zure ogibidea. Ez, sekul ez da izen nire ogibidea. Gitxik esaleki hori, ez da? Euren ogibidea dela... Igual inok bez gaur egun, ez da? Bai. Ez dakitagoan, egia esan. Ogibidea, bai, bueno, batzuk, bai, ez igual bertzu, baina bai sorkuntzatik bizidi, ez? Batzuk, ez bertzuti bakarrik, bertzuti bakarrik bizialdi, baina ez oso batzuk behin dabez. Ez dakit nien azatuko bezietan, nire ogibidea ez bertzu, ez nire hobi bat izen da, bertzu, beti. Zure ogibidea dalako, postarik usen zaitugu, hain melekuten ibilizara, hemen inguruen bebai. Bai. Eta oin, non sabiz? Oin, bueno, nik bizitza zuen lan asko egin jot, ni beti izenaz apur bat kulo inketo esaten dana. Bai. Eta oin momentutan, nau, maineriko udalien, zerbitzu anizko itzeko langile moduen, hau da, brigadeian. Bale, hori esatera nina, zerbitzu anizko itzori zer da? Holanda izen da. Brigadiran. Vale, orduen, brigadista zara orduen, hola nobeto geratzen da? Bai, brigadila. Bai, oin mainerin nau, eta, bai, bueno, aukeri sortu zan, lehen postari bilinitzen, bueno, hor, posizioak eta, bueno, da, aukeri sortu jaten, brigadila lan baterako orkesteko, da gustau jaten, da ondo, eta gero, esamina batzut proba nahi zan, da, lista batzut sartu, eta oin mainerin nau. Oso, Danetarik egiten. Horbe, bersotan moduen, danetarik, jakinbako da zerrein, lehen esan duzu kasetari jok eta bertzuarik, danetarik jakin biule. Brigadilan gauzen personak danetarik jakin biu. Hau da, hasi, arotza, jardineria, eiturgintza, elektrizidadi, ez ekaro, guk txapuza guztiak guk egiten duz. Herriko txapuzak zeueko modu. Orduen, ez teku titulo bapez, baina danak dakiguz. Gara, eta gero, ez dakigunak egiziten duz. Azkenin, gustora basauz, danien moduen, gustora basauz lan baten, azkenin, gauza barrik egizti ez jatzu guztetan. Nire ustez. Beti hau segunek. Eta, bai, oso posik mainari gaina, herri oso polite, mendi hartien. Bai, dudarik. Benetan, puntu. Bueno, segidu, herrie puntu emanten duten, mainari bera, herri ederra da, zeuk edertu ingo zue, eta bertxotan jarraituko, zaitu plazarik plaza. Osatzen. Espero dut holan jarraitzi, eta urte luzietan iziti holan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, abarkaz, guira etorta gaitek. Zeuri, eskerrik asko. Eskerrik asko. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.